Ordiziako Euskal Jaia aurkeztu dute Gipuzkoako Foru Aldundian. Datorren asteazkenean ospatuko da lehen sektorea ardatz duen festa. Gipuzkoan zehar herri askotan Euskal Jaiak ospatzen dira, baina Ordiziko Euskal Jaiek zerbait berezia edo besteen gandikan pixka bat bereizten baldin badira igual da Ordiziko Euskal Jaien bizkarrezurra, nekazaritza eta nekazal produktuak direlako, baserriko produktuak, baserria eta nekazal produktuak, ez? Eta guk ez genduken nahiko Ordiziko jaialdi hauek, jai hauek, edo beste edozein ekintza folklore huts batean gelditzea. Atzetikan sektore bizi bat egon behar du, eta horretarako, lehen esaten nuen bezala, urte guztiko lana da beharrezkoa. Dagoeneko hasi da Euskal Jaietako egitaraua, eta irailaren 9 arte luzatuko da askotariko egintzekin. Asteazkena azkenean egun nagusi izango da, eta egia da astean zehar hainbat ekitaldi ditugula eta nekazaritzarekin edo lehen sektorerekin zerikusia duten hainbat ekintzekin ere. Eta horiek horrela izanik, Ordizia, aste azken honetan bihurtuko da erakusleio Euskal Herriko erakusleio nagusian. Horrek ez duzu nahi, beste asteazkenero ez dugunik hori ere, azkenean Ordizia asteazkenero paraiso batetan bihurtzen delako. Bestalde, Ordizia Euskal Jaiekin euskal tradizioen zaindarian baita bihurtzen da. Jai guztiak edo aste guztia jazten dugu hainbat ekintzaz. Euskal kirola, euskal dantza lehen aldiz, Euskal Herriko dantza txapelketa mistoa lehen aldiz ere, Ordizian ospatuko dugularik, larunbat horretan ez, urrengoan, eta hori, Gipuzkoako dantza biltzarran kideen bidetik. Bertsolaritza ere, azoka, lehen sektorea, baserria, badana azkenean bihurtzen da tradizioan, eta guzti horren nik uste garikurre dela gurea. Bukatzeko, azkenean protagonista gazta da ere, eta asteazkenean, beti bezala azokaren barruan gaztaren, Idiazabal gaztaren lehiaketa ospatzen dugu. Horren barruan ere, ditugu baita berrikuntzak, eta beti bezala, bukaeran, beste momentu magiko bat izango da, jakiteko zein dan irabazlea, eta gero baita ere, gero ondoren datorren enkantea. Baina horretik, bai izango dugu, eta hau ere baita lehen aldiz, aitortza momentu bat. Finalisten, azkeneko finalistak, bere aitortza garikurra edo diploma baita jasoko dute. Omenaldiak baita izango du baita tarte bat Mikel Zeberiorentzat. Aurten jaso du gastronomia esaria, eta Mikelek Ordiziarekin eta lehiaketarekin izan duen konpromisoa nahi dugu baita aitortu lehiaketaren barruan baita. Eta gero bukatzeko, Idiazabal gaztaren kofradiak sekulako lan egiten du, guzti hau aurrera ateratzeko, eta aurten ere berrikuntzen artean, duela 3 urte, gaztarekin hainbat saiakera hasi baldin bazan egiten egun bateko jardunaldian, aurten ja nazioarteko kongresuan bilakatu da. 3 urte ondoren, 3 urteko lanen ondoren, kofradikideek bere lana egin dute, eta nazioarte mailan kongresu garrantzitsu bat antolatu dute, datorren urriko 4-5 egunerako. Guretzako helburu nagusie da lehen sektore indartsu bat izatea. Eta kontutan izan behar dugu, ia 400 famili bizi diela, jatorri izendapaldearen baitan, horietako 315 batek esnea saldu egiten dutela, eta dauzkagu 122 gaztandegi, horietako 54 gainak Gipuzkoan direlarik. Orduan, hor badaukagu ekosistema ekonomiko potente bat. Baina ekosistema ekonomiko potente horretatik haratago, kontuan izan behar dugu, ekintza ekonomiko honek, bai naturari, bai paisaiari, eta bai gizarteari egiten zion hainbat mesedeak. Nekazaritzaren eta kasu honetan abeltzantzaren funtzionistazun horren baitan, kontutan izan behar dugu, gure hartzaiek egiten duten naturaren babesa, bioaniztasunaren babesa, paisaiaren eraikitzea, eta nola ez baita gure kulturaren eta gordetzea. Eta guzti horrek gazta batek isladatzen do ez bakarrik balio ekonomiko bat, 400 familia horietatik haratago doan balio izugarrizko produktu bat dugu, eta hoi babestu nahi dugu. Eta horretarako ezinbestekoa da Ordiziako merkatuan, astero eta bereziki egiten diren jardunaldi berezietan balioan jartzea gazta hori.